Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zure besotan babesturik maitasuna eskainiz Aitasunarekin ikasi nun Aitasunarekin zimontatzen milakari Elizondora hurbildu gara gaurkoan, Alaitz Nuñezekin egotera Osasunako jokalaria bereziki, zer moduz, Alaitz? Ongi. Bueno, aurkeztu zazu zure burua, lehenik eta behin. Ni Alaitz naiz, ugarrandun bezala, Elizondako neskatikoa, zuk garrandun bezala Aitz naiz Osasuna, futbolian, 17 urte dut, eta mentxe. Eta nun sortu, Alaitz? Hemengo Elizondo, bai. Nungo egiten duzu zure burua? Nik Elizondoko, bai, betitik Elizondoko. Harritzeko modukoa da ere, txikitako garaietaz arituko gara oraingoan. Oroitzapenik alduzu? Pile bat. Beti hemen Elizondoko auzotan, beti biltzen ginen bihurrik eriten, eta beti balonakin eskuen, hanketan. Txintxoa, ala bihurria zinen txikitan? Bihurri. Bihurrian? Bai. Baduzu alako anekdotaren bat? Beti biltzen nintzela eskolako pasioetan barna, eta ez dakit. Zertan jolasten zinen adibidez lagunekin kalean da? Beti biltzen ginen pareta bat hartu eta pilotan edo futbolian, adibidez ez dakit, bi poste hartu eta porteri batzukin, eta horri biltzen ginen beti. Eta zure denbora librean edo zer egiten zenuen adibidez kirolaz aparte? Beti lagunekin ibiltzen ginen hor txabolak iten eta Elizondotik beti bihurrik eritan. Txiki-txikitatik futbola egin duzu edo beste kirolak ere praktikatzen zenituen? Bai, beti gustatu izan zaizki kirol guziek, beti kirolarie eta ibiltzen nintzen herri kiroletan, euskal dantzetan. Bai. Behintzat gustatu zaizkizu beti danik kirolak? Bai, beti. Eta eskola garaiak baita ere, oroitzapenak aldituzu ezakit koloretan, txuri beltzetan, onak, ezain onak? Bai, beti onak. Bai, azkenean beti biltzen ginen hor trastok eriten, baina oroitzapen honak, bai. Irakasleren bat baita ere buruan dukazu hola? Bai, ikastolako denak oroitzen naiz eta azkarmentxu eta bai, denak. Haunditzearekin zer izan nahi zenuen? Beti futbolari, beti. Beti nahi nuen kusi nire gurue futbolai lotue. Hori futbolari daukionez eta zure haurtzaroari daukionez baita ere, baina gaztaroa ere aipatu behar dugu, gaur egun, bereziki, esan duzu 17 urte dituzula, beraz, ikasketak hasteko garaian, ez da? Bai. Ze ikasketak hautatuko dituzu aurtengoan? INEF, da beti, erran duten bezala, gustatzen ziten bezala, kirolai lotue, eta izan dut beti gustatu izan zait kirola, baina ez dut pentsatu ben gaimardut hau, ez? Eta azkeneko hilabete hauetan erran dut, direkto INEF-era. Eta pentsatuta duzu agian nun nahi dezun egitea? Oiniken ez dut pentsatu lehenbizko nota eta gero, aukeratuko. Bokazioz edo ala beharrez? Bokazioz, bai. Nomada izan zara zure bizitzan, hau da leku batetik bestera tokatu zaizu ibiltzea edo beti leku berean? Ez, ibili naiz leku guztiek eta gainera batez ere futbolai esker. Zautu dut leku hauniz eta beti naiz zautzen futboleko lagun berriek, beti handikunek. Beraz mugitu zara? Bai. Ibili zara baita hemendik eta kanpora atera zara beste herrialde batzuetara? Bai. Adibidez Sudan, izan dugu torneo bat eta egon nahi Suezian, eta izan da ikaragarrizko esperientzia zegan ginen autobusian, eta, klaro, herrialdez herrialde, eta, Mexikon ere ibili naiz. Bizitza edo urteak aurrera joan ahala, uste duzu aurrera pausoak ere ematen dituzula? Eman izan dituzula? Bai, nik adibidez, txikiten nire buren sartzen zen bakarra zen laguntartean egotia, trastek eriten eta joztetan aitzea, ez? Eta, ja, demora pastu ala, ja
hasten zara, bueno, etorkizun bati beharra dut, ikasketa batzuk, eta orain lagunekin nago, nire herri, nire familiakin, baino jakin barra dut, ja gaten naizela, bertzetoki batera, ikastera, eta jakin barko dutela bakarri bizitzen. Eta kirolari dagokionez, kirola eta emakumea, uste duzu oraindikan aurrera pausu asko eman beharko direla? Bai. Gaur egun, eta batez ere futbolean, diferentziak dira ikaragarriek arlo guztietan. Kirola eta euskera, normalizatuta dagoela uste duzu? Ez, bat ere, ni beti izan naiz euskaldune, beti hemen euskera zegoen gara bizitzen, eta adibidez nire gaur egun Osasunan, adibidez, Añorgan aitu nintzenean, nor bai entrenamentutan eta euskera zibiltzen ginela, baina Osasunan deus beti erdera zibiltzen gara eta aldatetik kostatzen zaitez. Uste duzu agian etorkizunean utziko duzula baita ere asko euskeraz mintzatzen? Claro, bai, segun ere bai ze taldetan ibiltzen naizen, baino gehienak entrenatzailea honitzek erderaz dakitenez, direkto igual taldeko batek euskaraz ez badaki, ja direkto erderaz solasten dugu berak ulertzeko eta azkenean ez, nik uste... Beraz, kanpoan ez da deus hitz egiten euskaraz? Ez, nik arrango nuke ez. Igual Nafarroan, Gipuzkoan eta Bizkaian eta baino gutxiago solasten da, handik maten zaio garrantzia gehiago. Eta futbolari dagokionez, balduzu olako futbolariren bat gustoko? Bai, beti izan dut Messi. Beti, ez dakit, ni bauten horitzabena txikitatik da, beti jartzen nintzela sofan, nire anaiakin eta nire aitekin, eta beti Bartzelonako partiduak, eta irabazten zuelaik edo Messi gola sartzen zuelaik, erotzen ginen hor, eta beti izan dut Messi hor. Eta Osasunan beti segitu dut Patxi Puñal eta Oier ere bai. Oier, aipatu didazu baita ere. Ezakit beraiek Osasunako jokalariak izan da, agian aukera izan duzu beraiei ezagutzeko ere? Bai, gainera orain dela guti, nik ikastolan, nik horri ikasi nuen, eta ikastolan, eman ginen sari banaketa bat, eta torri ziren Osasunako jokalari batzuk, eta horien tartean, Oier eta Unai Garzia, eta, niretako izan zen, Oierrekin solastia eta Oierrekin akto bat elkarrekin egitea, eta, Zer suposatzen du zuretzako azken finean zuk emakumezkoena, Oier mutilezkoena, baina azken finean talde berean jokatzen dezuela, ez? Osasuna taldea zer suposatzen du horretan? Ez dakit, arraspo egiten eretako ze beti ikusi izan dutua telebistan, ez? Eta igual, neuzien egunetan, zaude, tajonarren entrenatzen eta ikusten duzu hor Oier, eta bira, ikaragarri, bai. Uste alduzu, gustatuko litzai duzuke noiz baita ere Messi ezagutzea? Gainera horrekin baut esperientzia bat, ze egun batez ganintzen Anoetara, Messi ikustera, Messi Bartzelona erresoziaren aurka, eta, klaro, gu jartzen ginen, familia, Nanoetako, baino sila batzutan bastante goitien, ez? Eta, klaro, nik ikusten hor Messi eta nenuen ikusi hurbilagotik, eta orduen bajatu nintzen ni bakarrik, eta zagon hor polizie, kontrolatzen eta hemen hor pasten den hemen horrez, eta zen lehenbizko filara gateko, ez? Eta eskapatu nintzen hor polizi tartean hor iskin batetik eta ikusi nuen Messi hor, eta izan zen, ikaragarriko sentsazioa. Noizbait, uste alduzu edo gustatuko litzaizuke Barsan baita ere emakumezkoen ligan baita ere jolastea? Hori da metxo bat, sobera zaila ez, baina, nor daki, mantxo. Baina, eta orain ja Osasunan ja da helburu bete bat. Zapuztantzun bitartian, urrak irantzi zuzun, baina fabrikako zikin takean. Zapuztantzun bitartian, urrak irantzi zuzun. Nola
nola sortu zen zugan futbolaria izateko grina edo gogoa Alaitz? Pues, bueno, txikitatik, beti olentzero eta urte betetzeko pariek eta, bueno, guraso beti oparetu izan haute balonak, eta urtero pintxatzen nintuen, sasitartian, eta gero beti berriz ere baloiak oparitzen zitzaizkiten. Beti, pues, ni beti ikastolan ibiltzen nintzen mutikoen tartean, beti egoten nintzen berekin futbolian patian aitzen, eta, bueno, beti gustatu izan zait, izan dut beti sortu eta futbola, beti segitu futbola, telebista, beti balona atzetik ibili naiz. Lagunekin ere, suposatzen dut beti kalian dala, balonakin ez, jolasten zinetela. Bai, tarte guzitaik, herrien beti futbolean ibiltzen ginen, iten gintuen bere beste kirol desberdin batzuk, baina beti izan da gure pasiona edo futbola. Noiz hasi zen grina hori esateko? Gogoratzen alduzu ze urterekin gutxi gora bera, hasi zinen agian futbolean sakonki jolasten, edo? Pues nik errango nuen, bueno, 3-4 urtekin, ja hasi ginela bueno, pues patioan ikastolan, hasi ginela ikastola hundien ja ez, ja 5 urtekin edo, rekreotan beti futbolean jolasten, beti, bueno, bai. Hortikan hasitzen danez. Bai, betitik. Eta kronologia bat egingo bazenu, urtetik urtera, gutxi garera ze taldetan eta ibili zara? Bueno, hasi nintzen, bueno, 6 urtekin, bueno, guk familia baginuen Zarautzen pisu bat, ez? Eta, bueno, nik gaten ginen hortziralero Zarautzera, eta nik beti nahi nuengan zelaira, futbol zelaira, guraso nahi zutengan Hondartzara, beti, ez? Zarautzera, baina nik beti nahi nuengan futbol zelaira, eta beti azkenean konbentzitzen duen familia guztia, gateko arat. Eta beti biltzen nintzen hor balon batekin, anaiakin xoko batean, mutikoak gaitzen ziren bitartean, eta egun batez, Zarautzeko entrenatzaileak, erantzuten aizu, nor zara, torri gure gana. Eta ni, bale, eta hasi nintzen hor, nire guraso jongeri iruditu zitzaien, eta hor hasi zen dena. Azkenean batzutan dela egotea, momentu propioan, ez, leku berezi horretan, ez? Hori gertatu zitzaizun azkenean? Eta azkenean, entrenatzailea zen tipo bat, bueno, erantzuen fijatu zen, hortzirelero beti neska iguala hor, eta erran, torri honet. Eta gero, bueno, egon nintzen 2 urtez, eta ja, hasi ginen gutxiago baten Zarautzera, eta, klaro, orden nik nahi nuen futbolakin jarraitu, eta erran nuen, bueno, badago ekipo bat, eta ben apuntatu nintzen, mutiko tartean, eta hemen egon nintzen 4 urtez. Azkenean bazagon infantiletan, tope bat, ja ezin ziren neska eta mutikoak mezklatu. Eta hortik ganintzen lesakara, beti gazten. Azkenean hurbilena bilatu ginen, nesken talde hurbilenetako bat. Eta horri bili nintzen urte batez. Eta udan, egon nintzen kanpamentu batean, futboleko kampus batean, Javi Martinezen. Eta horko monitoreak azkenean, ziren bai, ojadoria eta ez. Osasunakoak diozu? Ez, toki diferentetakoak. Eta kampusa bukatu zenean, torri zen ojeadore bat, zen monitore bat, eta errantzeten aber nahi nituen nin probak Atletico Madriden jokatzeko. Eta nik, klaro, nahi nuela nintzen, arras ilusionatue, eta, baina, klaro, arras gaztean nintzen oiniken, eta nire gurasok ez zateten utzi gaten. Eta gero ganintzen Añorgara, urte hortan, Donostira, eta horri bili nintzen kadetetan urte batez. Eta egun batez, torri zen Osasunako koordinatzailea, femininokoa, unetz, bazituela ez dakit bere ekipo bat mutikoena edo, eta tortzen zela udan aste batez hemen bastanen entrenatzera. Eta berak zautzen zaten niri, niken berak zautzen, baina erantzaten zuzara alaitzez, Añorgan aitzen dena, eta erantzaten nahiko duzinen Osasunako probatzukin, aurten hasi gara, nahi dugu Osasuna ez dakit, sortu femeninoa eta garatu nesken futbola, eta ni, klaro, ni beti izan ez Osasuna zalea, eta noski baietz. Eta nola bizi zinun momentu hori, ja probak egin ondoren, esan zizu dena, nahizu alaitz, Osasunako jokalaria izan nahi aldezu? Pues ni horretzen naiz lehenengo entrenamientuan, zen pretemporada bukaera, zen sobera berandu, ez? Eta
lehenbizko entrenamentura nuen inor zautzen dena zautzen ziren, eta nintzen arras urduri, baina ninuen, bai, konfiatu nuen, haitu nintzen ongi, saiatu manuen dena, eta bukaeran sentitzen nintzen ongi, eta nik uste nuen baiezkoa zagoelain, eta, errazatetelaik, horretzen naiz, bueltatzen nintzelaik Elizondarako txan, hasi nintzela nigerrez, nintzelako zarras emozionatu ez, azkenean beti izan naiz osasunakoa, eta netako zan da, ametxo bat. Ipini zinenen ekipazioa lehenengo aldiz? Bai, ilusiona honitz, azkenean batzea zure betiko maite duzun ekipoan kamiseta, darras polite bai. Orduan, ze suposatzen du zure bizitzan gaur egun osasuna? Netako da dena, eske niretako partiduro osasunako kamisetakin atratzea eta erran, eske hau da nire ekipo hau nik sentitzen dut eta eman dena, da ikaragarri. Nola moldatu zinen, o gaur egun arte, nola moldatu izan zara ikasketak eta futbola pixkatola konpaginatzeko? Bueno, urte hau izan da niretako zailena, ze azkenean batzutan astero izaten dugu 3 entrenamentu, partido ez, baina adibidez, selekzionakin ibiltzen garela eta sartzen dugu bertze ordu gehiago, eta izan nire 4 entrenamentu hastian, eta, klaro, egunero gantorri, kentzen dazkit ordu haunitz, eta bigarren batxierrek eskatzen du ordu haunitz ikasteko, eta ibili naiz, adibidez, azterketa egunetan, gaueko igual 3 arte ikasten, eta, Odo, suposatu dizu lan asko eta oso gogorra, ez? Bai, baina, bazten da, eta... Orduan, entrenamendu asko esan diazu dauzkazuela, eta aipatu diazu baita ere, selekzioarena? Bai. Hori, aipatu diazu horri buruz pixkat, nun ibili zara, nun zabiltza? Aurten ja deus, zeia adine pastu dut, baina Nafarroko selekzioan ibili naiz, urte batez, azkenean, eske Nafarroan ez naiz ibili, naiz Añorgan eta Mendikarat, eta baina esunara llegatu nintzenean, azkenean Nafarroko selekzioan fokatzen da ere haunitz, Iruñako futbol taldetan, ez? Eta, aratere ditu zatetelaik, izan zen izugarrizko sorpresanetako, eta hori, da, azkenean Espainiako erkidegoan artean partiduak. Bai, hori da. Eta gurasoen papera gaur egun garrantzitsua dela esan dezakegu, lagundu izan dizute baita ere gaur egunen arte? Bai, nire gurasoek zorionez beti lagundu naute, beti manaute behar nuen indarra, estudiatzeko bai, eta beti horre egon dire entrenamendu guztietara gateko, azkenen berek edo baute lana eta badute, baina beti egon diren eretako, beti egon dire indute edo zer gauz nire ilusionangatik, eta bai, eskertzen diat, lortu duten dena orain arte. Uste alduzu emakumezko kirolatik edo kasu honetan futbolatik bizi daitekela, etorkizun batean? Ez. Gaur egun emakumeek futbolaz bizitzeko izan barra dire, mesi batzuk eta emakumeetatik bat. Eta azkenean gehienek lortu barra dute gaten bizi barra dire lana eta futbola hor konpaginatuz, eta gero edo aurrak edo bai. Claro. Gauza asko sakrifikatu behar izan dituzu, zure bizitzan gaur egunera arte azkenean futbol partiduak izanik eta bar? Claro, azkenean nik zer dakiten asteburutan laguna bagazile ez dakit norak, edo besta zortik, eta claro, nik hor balditzatzen futbolak. Uste duzu gauzak esfortzu handikin lortzen diela? Bai, claro. Zure kasua izan da? Bai, ze nik momentu hau nit izan dut, edo igual mutikoen tartean erten nien nago gustora, ni mutiko tartean, ez nuen sentitzen, baina, azkenean beti jarraituz eta jarraituz gauze da ez... Ez gelditzea, ez da? Eta azken urteotan patrozinatzaileen goraka nabaritu da? Azkeneko nik errango nuen, azkeneko 2 urte hauetan, futbola femeninoak izan du izugarrizko gorakada, garatu da pile bat, sartu dire patrozinadore berriek, sartu da dirua, unitz, eta, bai. Nola gustatuko litzaizuke zuri alaiz izatea zure etorkizuna epe labur batean? Hau da, hemendik aurrera, batxilergoa bukatzuzu,
hasiko zara zure ikasketekin, ze ikasketak izan nahiko zenituzke gaur hemendik aurrera, eta bueno, epe labur batean nola izango dela zure bizitza uste duzu? Bueno, nik uste jarraituko dutela futbolakin, beti izan da nahi ilusiona, edo non, pues ojalá hemendik hurbil, ez, eta baina, bueno, futbolakin nahiko nuke inez ikasi, beti kirola ilotue, eta beti berdin. Hau da, ikasketak izango dira beharrez, edo kasu honetan nahi duzulako edo gustatzen zaizulako? Bai, beti gustatzen zait kirola, beti egon naiz kirola ilotue, eta netako da arraspoiite kirola buruz zerbait ikastea. Oraindik gaztetxoa zara, baina, bueno, tira, gaur egunera arteko ibilbidea, zure ibilbidea futbolari bezala, uste duzu haunditzu zarela, futbolari bezala eta pertsona bezala? Urtero ikasten duzu haunitz gauz, eta psikologikoki ere arras gogorra da, eta ikasten duzu, batutan adibidez, baztertu izatea edo entrenadorean handik adibidez, ez daki badie partide batzuk, konbokatuek ez zaudela, edo ez datzute konbokatzen, ez daki zerengatik, suplente, eta psikologikoki jakitea eta, bueno, gogorra da, baina ikasten da, eta sentido guztietan ikasten da. Eta zure bilbidea gaur egunera arte, errepikatuko zenuke, berdin mantenduko zenuke, edo zerbait aldatuko zenuke? Ez, nik, hola, ze errango nuen, nahiko nula hasi igual lehenago neskekin nahitzen, baina mutikoi tartean ibiltzei esker ikasi dut. Hau ze mutikoek, azkenean beraiek haitzen diren futbola, da, aixe garatuago aixe ez, eta beraiek esker azkenean haitzen naizen bezala gorra. Azkenean mutikokin ibili zara eta gauzak erraz izan dituzu futbol femeninoan edo emakumezkoen futbolean ibiltzeko? Bai, klaro. Ze, ez dakit, mutikoen tartean azkenean bada borroka gehiago edo... Kompetizio gehiago grin hori dute, eza? Klaro, eta orden nikoi barneratu dut txikitatik eta gero neskekin ibiltzeko orduen lagundu nago haunitz. Urteak amar birtuenean amaika aldiz erori egin naiz, hirureunekin ezur guztiak hautzita. Suposatzen da ikasiaz berriro jausten ez zarela. Bueno, Ainara, dugu gurekin, Alaitzen laguna, ez? Bueno, konta iguzu, nola ezagutu zineten? Pues Alaitzetan txikitatik egon gara elkarrekin, ze eskola eta beti egan gara elkarrekin, hortzaindegie, gero ikastola, eta hoxe, pues hasieran, ez ginen arrasongin amaten, ez dakit, pues gusto diferentia bankintuen, berak futbola, nik dantza, horren, pues gauze da, pues gaten nahiko gaizki, bai. Eta hoxe, eta gero ja pastu zen denbora, eta 6. mailan, ja elkartu ginen berriz, eta ongi, moratzen gara, eta orai... Gaur egun behintzat ongi, ez da? Bai, arras ongi, bai. Eta bihurria zen ala txintxoa txikitan? Hala, nahiko bihurri, gertekon. Zen nahiko bihurri, beti gozagon hor mutikoekin, eta beti zen arras salsera. Eskola garaiak oroitzen dituzu, politak, koloretan edo txurietzean? Ez arras polite, bai. Azkenean, gu beti izan gara arras guti klasean, ama binen, eta ez dakit beti pina bat ez dela, familia bat. Eta bai, bueno, pues Alaitz beti igual egoten zen mutikoekin, futbola aitzen eta, baina, bai, beti ongi. Txiki-txikitatik ikusten zitzaion Alaitzi futbolean eta... Bai, ona zela ez, edo agian etorkizuna izango zuela? Bai, nik uste dut ez dakit, baina gustatzen zitzaion pile bat. Beti tortzen zen eskola Osasunan kamisetaki edo realak, eta rekreotan eta beti futbolean, eta ni horitzen naiz, haitzen zenean baztanen, gaten nintzak ustera eta nik esan, arrasongi haitzen da, ez? Eta gaina azten eska bakarra, eta zen meritua, eta ze pasten den etorkizunean. Eta errantzaten, ainor gara, deitu zetera, fitxatu zetera, eta erran, ze ongi, mereztitzuen gainera. Eta esan duzun bezala, bera txiki-txikitatik mutilekin asko afinitatea handia zuen, ez da? Bai, nik uste dut afinitatea futbolangatik. Orduen, bai, egoten zen horitz beraiekin, baina... Eta Osasunako jokalariren bat
bazuen oso berezia bezala? Gustoko Nik uste edo? dut, bazituen haunitz, baina eske egierteko ni futbola ez dut ongi. Baina bai, Osasuna a tope. Asko gustatzen zaio. Ta Uste duzu bai. berarentzako agian Osasunako jokalaria izatea zerbait oso berezia bezala, bere bizitako gauz berezia Beti bezala? erten zaten eri, ni nahi dut aitu Osasuna nahi nara. Eta nik erten, alaitz, alduztule, eta berak erten zaten, ez, eta ni baiet, eta bera azkenian, erran zaten, eta poztu nintzen pile batzea, ze eske badakit iten zela ilusion pile, eta horren, baten nintzen oskonte. Hemendik aurrera ere, berarekin hitz egin dugu hontaz, eta klaro, selektibitatea ondoren, ikasketak etortzen dira, Ja. Agian ez zaieta inbeste ikusiko, nola ikusten duzu etorkizuna, zuen etorkizuna lagunak bezala? Pues nik uste dut, espero dut segitzea ongi, ze, bai, gaten gara arras ongi eta baina, klaro, bera badaie ez dakit nora, ni ere gango naiz Iruñara edo, eta, klaro, hor, gauze, bai, gauze ez da izain berdina, baina, bueno, gaur egun badire mobilekta eta ingo dugu Skype egunero, bueno, bai, nik uste dut ongi. Uste duzu agian Osasunako jokalaria bihurtzea edo bere izaeran ere nabaritu dela? Batre, osea, ez dakit, osea, nik ez dut sumatu deus, ez, osea, ez. A ber, Lagun hona da, bai, behintzat. bai. Alaitz, 3 hitzetan. Ze, eskribatu gara? Bai. Arrasalaia, xalxera eta bihotzonekoa, bai. Baina egia zan, maite ditut nire akatzak, nire utz guztiak, ta enaiz eskutatuko besten aurrean. Berriz ere erratuko naiz gaur. Berriz ere erratuko naiz gaur. Gizartearekin konprometituak izan behar garela uste duzu? Bai, klaro, adibidez, gaur egun azken aldi honetan ugaritu diren hau erason sexisten kontrako, bueno, Violentzia azkenian, ez? bai, hoi da. Pues hoi saiatu beharko ginen, bueno, konpontzen eta bai, bai. Natura zaintzan aldegu? Ez, batrez. Adibidez, nik uste, nik hemen bai, adibidez etxean bai birziklatzen dugu eta dena, baina nik uste beharko zela gehiago, Bidaiatzea gustuko duzu? bai, pile bat, eta Nola joango zinateke olako bidai luze bat egitera? Australiara. Zergatik Australia? Ze dago, Australia da non herrialde bat, kontinente bat, non dago bizket mundutik aparte ez, eta erakartzen hau pile bat. Gustatuko litzaizuke momentu batzuetan bizitzaz apartatzea? Bai. Behar duzu? Bai. Egun bateko ateraldietan, mendia, ala hondartza nahiko zenuke? Mendia. Zergatik? Gustatzen zaitelako sensazio nahi mendi batera igotzea eta goitik denak ustia. Baina, hondartzak ere gustatzen zaizkit itxaso pile bat ere bai. Hiria, ala herria? Herria. Zein? Elizondo. Baina, hirek ere, hiri handiek gustatzen zaizkit. Adibidez? Bartzelona, errango nuen edo, eske zein. Herria handia edo txikia? Txikie. Elizondo txikie da, kasu honetan? Bastan mailan ez, baina bai. Nik uste adibidez dakit zarautzekin edo lako herri horiekin konparatuz, hemen kasi gehienak zautzen gara eta... Mitozalea zera? Ez. Bizitokiak uste aldezu bizipoza eman dezakela? Bai, klaro. Zuri bizipoza ematen aldizu Elizondok? Bai. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekreturen bat? Ni beti gaizki sentitzen naizelaik edo agobiatzen naizelaik edo futbolan gaizki baten zaitelaik edo. Beti igotzen naiz, mendi batera, hemen. Eta bautor harri bat bezala, jartzen naiz eta egoten naiz nire era. Harri sekretua. Bai. Sukaldari etrebea zera? Ez, deus ez. Gustatzen zaizu etxea heldu eta albaldin bada bazkaria prest izatea? Bai. Irakurtzeko liburu bat? Ez naiz arras irakurlea.
Eta filmaren bat? Gustatzen zaizkit, ez dakit, gai guzienak, edo zer ikusten aldut, baina orain segitzen dut serie bat, gustatzen zitela unitz, Bisabir deitzen dela. Ze leku du euskerak zure egunerokotasunean? Da ezin bertzekoa, ze laguntartean, eskolan, beti euskera zibiltzen gara. Edo saiatzen gara batzutan. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua 50 urtetan? Pues nahiko nuke, pues adibidez, gizonen eta emakumeen arteko desberdintasun horiek konpontzea, edo mundu mailan gehiago zaintzea eta gehiago baloratzea badugune. Pertsonen arteko harremanak egokiak direla uste duzu hirietan, herrietan? Bueno, erten aldut, pues, bueno, lehenago, netzagola teknologiaik, 12 urteko haur batek ez zuen mobilik edo ez, eta azkenean, bueno, pues, jendeak usten zen herrien kanpoan, eskolan, eta bazagon, bueno, ez? Harreman gehiago bai direkto, ez? Eta gaur egun, batez ere hirietan, bai, hori da. Gehienak egoten dire, zautzen dire, abidez, nik zerre Facebook edo lako gauzen bidez eta... Zoriontsu izateko errezeta bat? Momentuaz bizitzea, momentu egozatzea. Alaitz Nuñez 3 hitzetan. Pues, alaia, arras muitu eta futbolzalea. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.